Kaixo, nire super txiki eta super familiak. Zer esango zenioke 9 urteko neska bati eskolara joan nahi ez duen egun batean? Ni 9 urte nitunean, nire amari esan nion, ez nuela autobusa hartu nahi, galdu egin nahi nuela autobusa. Ez nuelako junai berriz ere eskolara. Zergatik, ez nuelako ondo pasatzen. Bazegoen hor pertsona bat, ez zidana ondo tratatzen, eta ni ez nengoen indartsu aurre egiteko. Zer esango nioke gaur egun txiki horri? Emango nizkioke tresnak bere burua indartzeko eta ziurra sentitzeko. Balioa emango nioke eta kanpokoari kendu. Eta hori egin dezakela inongo arazorik gabe. Beraz, zuk zer esango zenioke? Idatzi izazu behan, irakurri egingo zaitut eta.